Bueno, hemen indeuna izan da udaletxea. Lehenik eta behin ingenun struktura lehioekin. Gure helburua zen izatea struktura polit bat, argia eta nahiko handia. Eta orduan txuriz margotu genuen eta lehio jarri genituen argitasuna nabaritzeko. Hemen indeu sarrera bat, dakizuenez udaletxea da, ongi etorri bat jarri dugu. Hasiko naiz beti gora. Hau da, pixkat bekaldeko zatia, hemen dauzkau hainbat liburu. Hemen lan iteunten pertsonentzat otordua eta egiteko leku bat. Eta, liburu batzuk, hemen nahi bali mazu denbora pasa. Hau izango zen berako zatia. Gero hemen pixu bat indeu, hemen hor pixka bat denbora pasatzeko, eta hau da importantena hemen reuniokiteko edo batzarrak sortzeko leku aproposa da. Kaixo, ni Javier Bartolome naiz eta nire taldea egindako gauzak aurkeztuko dizuet. Lehenengo gauza da nire taldea diela Oier Eraso, Iraitz Landa eta Markel Arrizubita. Ikusten zen toki hau da Bigarren Islako heliportua. Oso handia da, baina heliportu asko saltu behar dielako. Gero ikusten zuen sarrera eta jutera goraino. Eta hau oieletan ere artean indeu. Erresa da itea, baina denbora asko behar da. Hau gure bankoa da, eta hori esplikatuko izeu, gugea Aimar, Jon eta Nikoldo, eta guk banku bat indeu, eta hori esplikatuko izeu zer daun barrun. Hemen sarreran jarri diteu, harri hauek bezala, hauek iluminatu iteutela, gero antortxak gehiago iluminatzeko, eta hau dekorazioako dira dragoian burua dekoratzeko. Hemen atean inditeu plaka batzuk bezala, hola zapaldu, eta orain kasu honetan gafean ez eta bainez, baina zapaldu eta irikiteia, eta hau zapaldu eta itxitezu. Eta goran dago kartzela. Hemen ikusten den bezala kartzelak daude, zeldak daude. 6 zelda iteu hemen, ikusten den bezala. Eta hemen jarri ditu aldeanok emateko roioi kartzelen daudela sartuta eta hori. Hemen oekin tabla jarri dugu. Kartzelak bakarrikoak dituzte.